Bailarako bi herri bisitatuenak monumentalak izateaz gain, gozoak ere badira. Bergarako errellenoek ospe handia dute, baina oinatin bertako bizkotxoa berreskuratu dutenetik, zein izango da Debagoiendarren gutizia gogokoena? Anton, nundi sortu zen, oinatiko bizkotxo hau nundi dator, ze hau neko berrixa da? Aurten ezautu domene produktu bada? Bueno, ezautu bai, baina oindala isa 3 urte, oinatin, aharketan dia, hitzak eta rezetak oinatiko bizkotxoen buruz. Nik txokolatian gauzak hasi nintzen azterketan, ikusi nuen hori, eta apunto egin bizet. Zuk aipatu bezala, 1993 urtean bueltan, ez? Oidok, 93. Horra aharketan dauk, lehenengo datuak gudakunak aurtik egon da, baina ez zuen apuntota, ez etxago apuntota, da ez tekio. Baina 93-tik ona, ja bai, aharketan dauk. Lo pasak horren dauk, vamos esto esaten da, tiempo muerto bat, ez dala aharketan inun beste. Ez oinatiko jendia beste aharketan, eta ez da. Baina bai aharketan daukena dok, notifikazioak ongo jendiekin, oinatin xogan denda bat, hankaluzi izan da, ja oinitxok. Eta lehen, emotezioen ja, poltzakin ja, baten uruna, bestian azukarra, eta bestian arrautzak. Eta horrek juntata, eta gutxi gora bera dok, oinatiko bizkotxuan errazeti. Baiaran, gaukaun ja, gozo edo opil ofiziala zara Bergarako rellenua. Eta indator honekin zer? Baiadan ez, baiadan ez, Bergaran bekarrik, Zatik, arrazaten, etxago rellenua Bergara, eta oinatin besta etxok. Zaldu ingola eta jan ingola, de akordo. Baina ado Bergarakua. Da gu batzuk, txokolatia eta beste gauza batzuk, eta oindok, bizkotxu, oinatiko bizkotxuak. Nik hemen daukat, rellenua eta bizkotxua. Zein da hobia? Zuretako zein da hobia? Hobia, oinatin jaten musuat, oinatiko bizkotxuak. Eta rellenua Bergara jaten musuat, rellenuz de Bergara. Zatik, neosik usuat, han musuat. Ja, zure mingaina horre lorrekin aldatu jenda edo? Ez tokaldaketan, baina nik herri bakutzen bere gauza jan bizut. Xabi, nundi dator rellenuen histori xau? Jakin ez dakigu lan seguru. Rumorologia asko dago eta ez dakit. Udaletxean esango zu beto, historiadoriak eta badare hortarako eta ez dakit. Baina ez dia ereinungo kontu bat, ez? Ez. Nire aitxajuna behemen basegoa lanian eta egun urte, ez dakit. Ez dakit noizti datorren, baina bai. Eta, pastelerixa gehiago badare Bergan eta, ez dakit. Baiaran baina, rellenuak izan dira geure opil famatuena eta oin oinatin, ez dakit entera uzaren, baina hasi dira berreskuratzen errezeta berri batengo bizkotxuakin. Bilurra aukatzuen monopoli hori hautsi eta ez dakit estizino bat ingo dala eta baiara bitxan banatuko dala edo? Bai, aberre gisa dan, holan jendia ongo da erosteko danen dako eta ez dakit, notizia hona izango zan. Zuk ezautzen duzu, baina oinatiko bizkotxua? Bai. Proba hone ban, familia daukate oinatin eta, amain mitxartez eta ekarri zeben eta proba du, bai. Eta iritzisa, ona txarra, zure iritzisa ja aditxu maia batekoa da, Ez dut uste. Jateko orduan berdinaga, uste dut, ez dut nik. Ziru itxu batzun bizkotxua? Oso ondo, esponjosua zan eta oso ondo inazegoan, bai, ederra. Zeuenak, rellenuak zein da rezetia zaunek be itxuraz gutxienez badauka, ez? Bizkotxo zati bat gutxienez. Bai, bizkotxo hori deitzen jako, bizkotxo soletilla, deitzen jako, itxen dana da, bizkotxo normal bat ez da, bai da, baina arrautzia itxen da bananduta zuringoa alde batetik eta gorringoa, azukarra eta gero nahastu itxen da dana. Da nahiko lana dauka. Rellenua, oinatiko bizkotxua. Ez dakit, bixak zagaitxik ez dakit. Ez, nik ezatut bat aukeratzeko, bixak ez diozu aukera, bat, daukatzu aukeran. Bergarako rellenua, oinatiko bizkotxua. Hombre, ni Bergarakoa esango, Bergarakoa esango. Ai ama, bi hauek adoz jartzia ezin eskua danez, herri neutral batera etorri gara, afera argitzera. Gozo salia za? Pixka, bai. Ze gustatzatu zuri izaki txokolatia edo ze? Txokolatie bai, txokolatie bai. Normalian, zeituk ez dira zure pekatutxuak, gozoki kontuetan? Gozoki kontuetan, bizkotxo gustatik jate, Pastape, baina, eski danetatik. Zuza honek beti eskatzen dauena kruazana, kafiak indagro sakarina? Ez sakarini etxa guztetan. Sakarinia besta? Nila behin azizkio dana, azukarra eta kruazana eta dana. Txokolatia eta txokolatia esango nauke. Baltza... Baltza. Mondrauen ez daukau, hola, opil berezi bat, baina Bergaran beti ezautu ditugu hango rellenuak. Bai. Probauta dituzu? Bai, hombre. Ni Bergarakoa nok,
Hasi gaia. Osea, que rellenuak eta tostoia be bai. Baiaran, nahiko zauna dia, Bergarako rellenuak ezautuko dituzu. Bai. Ez. Eta oin dala gutxi berreskuratu dugu oinatin bizkotxua, bertako bizkotxua, ez dakit entzun da zakazu no ez? Oinatin ez, bizkotxuak, bai. Bai. Oinatikoa, benetan. 1823 urteko bizkotxo bat. Bueno, errezetia bizkotxua ez, bestela. Hori gisa da. Bai. Vale. Eta igual, oin, baiari erdibitu ingo da, batzuk ingo die, rellenuen saliak, rellenistas, eta bestiazuk bizkotxistas, edo. Vale, bai. Gerra zibil baten ateariak zen gauz, Bai, bai, zelik ez. Zuk esaten bozu, zuk holan, osea, anuntzietan bozu, hola izango da, malon. Nik ez dut ez, dultziati bada, gozokisek eta horrek ez dago fastizeko mundua. Nik uste dut, dultziak ustean jako nahi, bai bizkotxua eta rellenua. Bai, eta txupatxuza, nik emongo dut bi. Bai. Ez duzu asmatu biako da, ezatea zein daun gozu haua, bale? Bale. Lelena. Hau dultzia isa itxen jat. Azukar larri dauka. Bueno, Lelena izan da, oinatiko bizkotxua. Bata, hau berdina da, uste. Ez ba. Lehena edo bigarna? Netako antzeak dira, baina... Baina bat aukeratu duzu. Lehenengo hartu dutena obia. Vale. Bueno, botua, zeure lehenengo botua, Bergarako rellenuen dako. Hori. Hau gehiago. Bergarako rellenua da hori. Bai. Bai. Zeinekin elitzeza? Oinatikoakin ala Bergarakoakin? Gozuok, Baina boto bat emon bihotazuk, zeini? Oinatiri ala Bergarai? Gisa da, rellenua, barrukua hori jugosu geratzen dela. Orduan, botua... Bergarako rellenuei. Rellenuei beste boto bat. Ba igual bigarrena guzta jat. Bigarrena. Bueno, bigarrena oin bai, Bergarako rellenua. Pentsa, bai. Puntua, Bergarai. Bai, kasu honetan, bai. Bigarna. Eta jakingo zinuk esaten zein dan? Nik esango nuke rellenua. Bai. Oso ondo? Oso ondo, eta ja, botua berandak orduan. Botua, Bergarara. Bale, ba. Bigarrena. Bergarara, orduan botua. Bergarara botua. Bergarako rellenuak. Rellenua, seguru. Ta, ze faltako oinatiko bizkotxu bai? Nik eta gozotxu edala. Eta igual jentia inge gehiago, ez? Eta orduan, botu emotekotan, zeini? Ni Bergarakoa. Bai? Bergarakoa. Erreportajea amaitu aurretik, opiltxoen arduradunek eurek, zein dute gustokoago? Uste dut, ez dutzazula bateo beste aukeratuko eta aukeratzen mozu etxeko aukeratuko zulakuan, nik antifaztxo bat ekarri dutut, modan dauz antifazako 50 sombras de Grey. Bai. Eus hartu bioko nahi egun biok? Ez, nik hartuko dut. Bale. Zer, bestela, a ber, txoinekin hasiko gaz, ninekin hasiko gaz, venga. A ber, agua zabaldu, trena dator, hortxen. Daztau, probau, euki hor, balade hau, gauzan nik bakitzu, gero retrogusto, eta... Horri gauza horri nego egotzi ez da txokolatien buruz, Eta gero, emongo dut bestia probatzeko, bigarrena. Jo, zikua dau edo? Barrua fanda edo bolien jatu? Ba, nahiko bola bai. Bizkotxua kolan die, bizkotxua da, kafiakin, Oinatik igual txokolatiakin. Oinatikoa bada, igual zeuria da, Bai, nik igual zeure rellenua da. Ez, oinatikoa da, bai. Arrotzen guztua, xau. Uruna, ikusten dok, gozo pitima eta azukarra. Eta gero dakuna limoia apurtxo bat, baikia. Eta kanela. Eta oinazkinien rona. Jo, mundiala, hau oinatikoak. Oinatiko bizotxua. Oinatikoa da, bai. Bueno, oin bigarrena. Uste dut zango zein dan, zebestela, aberre, agua, txoin, bukatu izu. Bai, jatzu, bola, Bueno. Eta oin bigarrena, aber, hor txema. Bueno, azukar laseo eixoa kanpotik eta krekri itxo eta oso kontrastie polilla. Arrotxia, gozua dok. Bergan jateko, elegantia. Leitxe santa. Bergan jateko, Lelena edo bigarrena. Nik oinatien gazak eta nik oinatikoa jango zuet. Zatik, guztabitxat oinatikoa. Baina berga bat ganean, rellenos de bergara. Zatik, rellenos de oinatiko bizkotxo ketxo bergan. Hobeto sartzen dau? Nire ustez bai. Baina, bueno, barkatu. Kafe batekin eta holan, bixope ondo, are. Bat aukeratu beharrean, biak jango ditut.
there's a market on the square. Children are playing, bells are ringing in the air.